Ikastetxeko mezuak telefonoan izateko, telefonoan hau egin behar dugu. Ireki ezarpenak. Klikatu kontuak gainean eta berriro kontuak hautatu. Gehitu behar dugu kontu bat. Eskolako kontua Googleeko kontua denez, klikatu Google. Eta orain, gehitu eskolako kontua, hau da, zure izena puntu abizena, abildua gehi eskolako domenioa. Guk benetazko kasu bat egiteko, txertatuko dut laneko kontua. Hurrengoa klikatu, idatzi pasahitza, klikatu hurrengoa, eta baimenak onartu behar dituzue. Behin onartuta, instalatuta dago, eta eskolako mezuak ikusteko, ireki Gmaileko aplikazioa, eta goiko izkinean hiru marra daude. Hor, klikatzen baduzu, irekitzen dira telefonoan dituzun kontu guztiak. Azkena adibidez, da lanekoa. Gainean klikatzen badut, hor daude eskolako, edo kasu honetan, nire laneko mezu guztiak. Orain, adibidez, telefonora ailegatzeko Driveko eta Gmaileko abisuak, klikatu ezarpenetan, hodeia eta kontuak, berriro kontuak, klikatu Googleen gainean, eta hautatu nahi duzun kontua. Eta orain bai, adibidez, sinkronizatu aplikazioen datuak, edo desinkronizatu Google Fitekoa. Hori bai, sinkronizatu behar dituzu Drive, Gmail eta Calendar. Eskerrik asko, agur!